Egun osoa bertsoak entzuten pasatuta ere, Roxi Lazkano ez litzateke aspertuko. 50 urterekin hasi zen Orioko bertso eskolan, baina ume-umetatik bizi izan da bertsoari eskutik helduta. Gurasoak oso zaleak zituen, eta anai arrebek elkarri puntua jarriz arintzen zituzten baserriko lanak. Ordutik, Roxiren denbora pasarik maiteena da hitzaren jolasa. Irratini akordatzen naiz zoze txapelketa oso zer, eta nik nire ustez Agirrei botua bialdu niola bertzo baten. Hori akordatzen nizola aurreneko, eta aukiko nituen 6-7 urte edo, ez dakit. Eta horrela bialdu nire botua Agirreri, eta agurtzen da Rosamari. Osa, hori akordatzen naiz bialdu nula, hori aurreneko bertzoa. Gio pixkat igual, gio neskame jun, da hori indakun, ba igual pixkat, ba gutxillo, ez dakit, ez gendu nahi beste baino. Gio ni berze, 21 urtekin eskondu nintzen da, eskondu horretikan, zenarga jakin da txapelketara ikusta jute ginean, eta bertso beti asko gustatu zaigu gauz bat, ez dakit oso ondo pasatzeko edo, ez dakit, hola izan da nerezako bertsoa beti-betitatik. Katalogotik kanpora dago, jasten nuen tubogona, batzuentzako ama nauzue, besteentzako amona. Nere burua kontemplatzen naiz, denbora gutxi egona. Ezpain ximurra det batzuetan, bestetan aurpegi ona. Ezpain ximurra det batzuetan, bestetan aurpegi ona. Bertso eskolan hasi nitzani 50 urte egin dituen egunean. Hori bai, beti izan detena, hori da 50 urte egin dituen egunean bertan, hori joan jarri zuelako helduentzako bertso eskola bat jarrita, ez dakit aurretik bazeon, Ibaiek eta hori jarri zuen, eta alabak esan zian, ama, hola eta hola da hori joan da, ez alde zo esatuko eta beak deitu zula, eta Ibaiek deitu, akortzen zi Ibaiek deitu zula, etorri lasai, zea, eta enakin ez da nuntzane, zei lokal da zan ere. Eta nintzen ere 50 urte egindako egunean, pasta batzuk hartuta eta gero enitzen atrebitu ateratzen eta enitun atera eta bueltan etxera eman nituen. Aurretik ere egila danik bertzuak, semiak eta ikastolan da, semi alabak eta ikastolan da, etortze zianean, inbar dugu ipui bat olerkila ez dakize, beti bertzua jutezan gure etxetik. Beti nahi atezizituten bertzua. Eta aurreneko kantatu nuna satxotan hori, eta astuko, kriston ondo pasan nula. Zeon, korrika pasatzen zen hori jotik, eta orduan korrika lehiaketa jarri zen da. Oso polita lau talde edo, 3 bertsolari lau talde edo, osatu ginean. Hori izan zen nola aurrena, bat-bateko botan nuen bertsozeak. Bueno, kriston ondo pasan nula. Gaztea ere izan nintzen ni, alaia eta harina. Erromeria zalea eta dantza desente egina. Guraso eta elizatikan beti aholku jakina. Pekatuarek beldurtzen zuen gaurko biruzak adina. Pekatuarek beldurtzen zuen gaurko biruzak adina. Alduntze bertso eskolak ere izango zuen eragina, Nik alduntze bertso eskola beste deskubrimentu, bertsolaritza bezala, bertso eskola bezala. Alduntze juntatu, izugarrizko talde oso ona, nire burua pixka deskubritu, girua, emakume izatean, dazkauza guztiak baleko biala eta ez dakaula ze izkutatu berrik eta ze bestiak esatu bena
zergatik akatatu berrek ez pasaigu iruditzen. Nik hor pentsatuet asko harrapatu nahuela eta asko, nik sentsazio hori dakat, mimo asko jasoetela alde guztitatikan, bertsolaritza. Por ejemplo, bertso eguna, hainbeste jendekin desa pentsatzen nuna, bueno, egia da, askotan nun neon arrasta ondirik gabe, baina geho gaizki pasatako errezela hori, ez, gehoan sartu aurretik akortzen naiz onintzak, kristal, igual bertso saio bakarrik ez dela da, girua, akortzen naizan, baskaduta junginean, onintzak da zehondo pasagen duen, prestatzen da. Orduan, momentu batzu dazkat, inoiz bestela biziko ez nitzunak, bertsolaritzari esker. Eta hasi zinenean zure ingurukoen reakzioa nola izan zen? Ondo, egia da, bati bat nire zenideketa ezin zuela zinistu. Nahiko lotzati, dizaera neria da oso, pixkat desapertibida pasaberro hori, eserrei aurre iteko nahiko lotzati janitzan, eta orduan behaiek esaten zuen, ez da posible, Rosi. Eta nik zuen, Rosi, lengo bertzotan da. Gehonik egia da gehiagi esan, aizpaita pixkat neurire lotza bezala eta igual nien esaten, bajun behar dut bertzo kantatzea, nien esaten, nik pixkat ibiltzen itzan inkognito. Zer neure burua ere igual haiek ikustiak ematei, eta olako handikan urduritasun gaixio, ez dakit nola esplikatu. Eta behaien aldetikane hori bestela, kriston arrotasuna, hori badakit, behaiek nerekin super arro egongo jala, iteten aitetela, ni behakin nahu bezala. Kopla txapelketara ditu zian nene, atzeneko egun arte nien esan, nire aizpeita nien esan kunbiar nula. Eta gero hilobak eta nola bertan dauden, izeko datorrela, eta bai bertzota datorrela, horrela pixkate. Eta Zarauzko kopla txapelketako orduan, hainbeste jendekin, ni urrengo egunean, hori gogoratzen naiz goizian, esan jola nire buruai, Rosi, ondartzatik buelta. Porque bestela, igualen izan kapaz etxetik atatzeko, porque ematezian, Jesus, ni atzoan, hainbeste jendekin, lotza hori edo, eta nire burua behartu nuzan, goizian atera, eta kaleko buelta, ondartzako buelta, pixka normalizatzen, porque bestela, lotza sentitzen nuen izate, kale aterako naiz, eta antzion jende pila bat, zenera ausoko emakumeak, eta pixka lotzatu, eta baino, oso ondo pasan nuen, porque mimatu ziren pila bat. Eta orain, Rosi, ze puntutan zaude bertsoarekin zarreman dakazu? Oain hori, idatzi eta eiteitu urtero elkanoa oso batekoa naiz ni, eta emakumeak ite dugu neskafesta edo urtero, eta puntatzea, 20 emakume, ni gaztena. Eta ez denak, auzoko. Eta dandanok agez gabiltzen. Eta harako urtero ite sorta bat adibidez. Dena kantatzeue, emakume denak. Sorta hori, nik eramatetan sorta da, Pascal Ondon, dena kantatzeue. Pila bat gustatzen zaila bertzotan bertzo kantatzia. Ekainean bukatu zen konfinamenduan ere idatzi zenitun batzuk, ez? Nik aizpai bialdu nien guk aita gendun oso elizkoia eta hori, eta beti hitzero erabiltzen zuen errespetozin, ez dakiz errespetoz jun, errespetoz jan, errespetoz jantzi, errespetoz dan. Eta bialdu nien bertzua aizpai, hori esanaz, aita Josek zion bezala errespetuak pasa dezagun konfinamendua. Hola bialdu nu. Eta denak, ze ondo eta esan hon ba. Egunero bertzo bat, 60, ez dakizan badian, kontature ez ditutin. Egunero bertzo bat, saiatzen izan gainea, bertzo pixkat burun buelta eman, eta idatzita ezarren gabe, hartu mobila eta bota. Bestela bertzo saiotako, oen 50 marrekin, izugarrizko dana iteko gogu, etorri zitzatu bezala nik uste, 60 pixkat, ez dakit zergatik, baina berriz bildurra edo ikara edo hori pixkat nire burua izartu saiola. Ez da gauza konkretu bategatik, ez da, baina sentsazio dia.